Habitu hartzea, sotan hartzea. Da, nobizia duede, botoak egiten duzuz, ez da? Baina, botoak egiten duzuz, lehenengo preparazioa. Zer, nobizia duede hori. Habitu hartzen duzuz, hartu duzuz, nobizia duede, ma, prueba egiten duzuz. Ma, han erakusten duzuz, zertan, ba, kreditiarra izatea, zer inal, gero botoak inbeak diran, botoak dituzela, eta han inbeak dira hori, zera pobrezakoa, ordientzikoa, kasiare bat, zer diren gauzak. Eta zuk ikusten duzu, ja, baizera, edo, posibiote zazen, edo zera. Eta hori kurri behin dek, edo, bon, zuk imiten duzu, zuk, alagoa izaten zara, nabekuten zara, potzik ebe, eta gero informe emoten dira hori. Ez da, go, bertako direktoriak informe bat emoten ben. Eta hau, maiz, aurrera joateko moduen da, ondo porteude, horren bat, eta horren, da, motuzkone, zera, baimena, permisoa, botoak egiteko. Eta botoak egiten gindu zena, azkeneko eta holan amiketan zen, nori zirri, botoak egiteko. Dantzik.